Nire familia beste komunitate batzuk datozte, eta ni eskolan ikasi nuen euskera. Euskal Herrian gara, eta jakitea niretzat garrantzitsua da. Txikitatik asko gustatu zaitez bizikleta, eta familian bebai gustoko dute bizikleta, eta hori. Txikitatik beti izan dut bizikletaren bat etxean, eta handik aurrera hasi, eta gusanilloa sartu zitzaidan, eta hemen nago. Nik uste eskoletan gauzak ondo daudela, oin ez, baina igual jendia kalean ez du hainbeste erabiltzen ez, eta bultzatu behar da pixka bat jendia kalean ere euskera hitz egitera. Samuel Sánchezetik taldean dago ez, eta beraren gatik asko ikasi dut ez, eta nire referentea Samuel izango zen.